Nosu ezagutzen, berria. Eta egun batean euskararekin jolasean, gauza batez hartu nintzen, hori uste dut. Eta ordutetan bakarrik nahi izan dut, aditzera eman, ea audituren bat, aria hartzen duen eta jarraitzen duen, ze niretzako asko da. Nik ez nago jarrita gai hauetan, eta ez dut euskara menperatzen hainbeste, lantzeko gaia. Eta hasiera batean, zenbakiak lotu nituen genesioarekin, eta gero agertu zitzaidan nika hitza, oso garrantzitsua, bi esan nahi dituenak, eta gero behin euskera edo era edo modua garatuta pizkat aditzera emateko, ze garatu behar nuen, zerbait txukun antolatu, nire idilak ez azaltzeko, ausartu nintzen, proposamen batzuk egitera, Iberoen testu batzuetaz. Eta... Bera zan diazu, Patxi? Gezia bere uste. Ez doa. Ez doa. Ez, tate da mesu bat, Ez, honekin bestela, zer sartu behar zera, hemen? Ez, urrengo horri aldera pasa. Urrengo horri, amantzatza. Bai. Bueno, eta zin da euskera. Definean da euskera dituen berezitasunak, ergatiboa, aglutiante izatea, genero gabekoa, eta bar, noiztik handatorren. Nik uste hasieratik, ze hori da euskararen filosofia, hori da egun batetik bestera sortzen, hasieratik sortuak izan direla. Eta gero nire buruari galdera bat egin nion ere, eta izan zen, erroak gehiago zatitu daitezke, eta baieztatu baietz. Eta gero ere ikusi nuen hitzen barneko kak, eta galdetu nuen, eta ka hori ergatiboa baldin bada, eta nire ustez baieztatu ere. Eta zenbakiekin, danaz izan zenbakiekin. Lehenengo, hizkuntza edo letrei esan nahi bat emateko, hitz bikotea hartu behar nuen, ze dana bikoteka jaiotzen da. Eta hartu nuen A eta U. Zergatik, gutxi gora bera, jakiten nuelako zer ziren gorpuztu eskero R-arekin. Ze R-a da soinu handien gehiena daukan letra. Eta ere da izan aditzaren norraren atxizkia. Orduan daukagu ar eta ur. Ar hasia eta ur bizikuzukua. Eta holan gutxi gora bera ulertu nuen zer dan A eta zer dan U hasiera batean. Baina A ere da gorputza, baina da kanpoko gorputza, kanpokoa ikusten duzuena. Eta U da barnera, da barrukoa. Eta hasieran lotu nuen umetokiarekin, atea alua, tabar. Baina gero lanean konturatu nintzen beste U bat dagoela, gutxienez bat, norbaitek esan dit agian gehiago daudela, eta arrazoiz. Eta zin da beste U hori, burukoa, buruko bizizukua. Orduan bi bizizuku dauzkagu. Eta holen hasi nintzen. Lehenengo zenbaki zarra da ba. Eta zer da B? B irakurtzen dugun moduan da B. B eta E. Gaur egun ere. Beste bat. Orduan hau da beste gorputz bat, beste bizi bat. Gero daukagu bi. Beste I bat. Ere I. Eta karo, ere I bada da aurretikan beste I bat zegoelako. Zein da aurreko Ia. Eta A, gorputzari erazten duenez, gero lotu nuen, hirugarrenean lotu nuen erlijioarekin, eta zen nuen, klaro, cuerpo, mente y alma. Hau da gorputza, hau da adimena. Eta zein da beste I hori? Gure barneko Ia, gure barneko Nia. Hau izan zen lehenengo bigarren pertsona hurbila, eta aldi berean, emeak emana erditu egin zuen, eta Josuna berak ondo aditu zidan moduan, tu me haces consciente de mi yo. Eta dana garatu zen aldi berean. Horrezegatik gero ikusiko dugu ika bi esan nahi dituela. Eta gero hirugarrena, hiru. Hau izan zen lanaren katalizatzailea, bideo batean ikusi nuenean Vitor Kapanagak esaten zuela hiru dela IS. Hori lanean garatzen da. Ez txostenean, baina interneten kolgatuko du lan guztia, ze oso luzea da. Orduan, IS. Ez da ni, ez da nik, eta ez da I. Zer da? Osotasuna da, ikusten badugu arima. Gorputz arimena arima.
Daukagu arra, daukagu i bat eta daukagu ama. Ja ez da emea, da ama, erditu egin du. Daukagu i, umea, arra, umea eta ama, osotasuna. Eta holan jolasten, zenbaki guztiak genesiarekin edo lotu egin ditut. Eta esan dezaket, ipuin guztia eme kontua dela. ADN matriarkala. Eta adan, ikusi dezakegu ika moduan adan. Ika edo noka. Holan jaio zen hitza. Eta gero ika zatitu dezakegu ika moduan ka errepikapena da. Orduan, iaren errepikapena. Umearen errepikapena, jatorrien horretza, edo gure iaren errepikapena. Hitza bitartez askatua. Eta zatitu dezakegu zeka ergatiboa bada, ik adun. I bizia dun edo i gorputza dun. Eta ditugu bieza nahi azken finean. Hitzaren errepikapena eta barruko nia gorpuztea edo umearen errepikapena jatorri onordetza eta ama jakitun izatea. Zerta, bizizikloa. Jaio, ugaldu eta hil. Horretaz jakitun izan ziren eta edenetik eden nonen atxizkia edo eder norten atxizkia. Ze eder agertzen da bederatzigarren zenbakian umea jaiotzerakoan. Bueno, ikusiko duzu gero nahi izan eskero lanean. Esan didazu horretu. Eta, bueno, azken finean lanari aukera bat eman, astiro hartu, ze hasieran zaila irudi daiteke, baina behin ari hartuta, jolas moduan oso erraz bihurtzen da. Eta iritsi naiz, letra bakoitzari esan nahi bat ematera, baina jatorrizko esan nahi bat. Gaur egundik agian pizkatu rundua, baina jatorrian zentzuzkoa. Eta gero, ibero, beste hizkuntza batzuen testuak hartu ditut eta etxuli. Eta hemen, karo, orain ibero asuntoarekin gaudenez, modan dagoenez, hartu ditut batzuk, eta aurkeztuko ditut bost, baina ditut pila. Daude Katalunian, Narbonan, Alicanten, dauzka Portugalekoak, Ibizakoak, asko. Eta politena da hau, hor txostenean ez daukazio ez da soluzioa, baina hau da bomba bat. Nire ustez Shakespearek idatziko balu bezala. Barregarria eta hau soluzioa. Eta hori, euskera zer esan nahi du, azkenean, hitzak ikusten ditugunean, esaldiak ikusi behar ditugula, baina uztartegi gabekoa. Eta ika ulertuta eta iberoaren itxurpenak gutxi gora bera erdi ondo egina badaude eta zenbaki zarran esan naia non erlijio berria agertzen da, baina erlijio berria erlijio zar batean non errutua egon beharko da. Horban agertzen da erlijio zarra. Zein da erlijio zarra? Matriarkatua. Zutabea ama eta zutabea batera eta horrelako zutabe hitzekin. Gero patriarkatua sartu, erlijio berria, jauna, jainkoa, nor sortzen du jainkoa eta nor sinisten du jainkoetan, gure barneko ia. Jainko bakarra, hori, norbanakoaren jainkoa izango zen gure ia. Eta taldearen jainkoa izango zen eki. Edo amalur. Ez dago jainko gehiago, nire ustez. Eta gero, zenbakiak hartuta, gogoratu lehenengoa zen bestea beste bizi beste gorpu bat. Hori horretaz hartuta, ikusi dezakegu nola lehenengo zenbakitik seigarrenera, seigarrenean agertzen da Eva, homo sapiens sapiensa, pentsatu dezakegu agian zenbaki bakoitza dela homoaren garapen bat. Eta ditugu 6 homo desberdin. Eta proposamen bat egiten dut. Orduan azkenean, dan eramaten du, euskera da lehenengo hizkuntza. Ika, eskueratik hasita, horroka zarataka, gero garatua familian amaren ahotik, ika moduan. Eta hori eztabaida eta filosofia sakona eskatzen duela metodoa euskera. Eta hori da dana.